Bueno, nik adibidez niretzako nire ama da referente bat, ez? Nire ama ekan euskaldun du zen, nire ama jaio zen herri beran, Milagro, izeneko herri batean, eta berak aekan egin zituen bere lehenengo urratsak, eta bukatu zuen aekako irakasle izaten, ez? Niretzako beti izan da referentzia bat, bai aeka eta bai nire amak egindako ibilbide hori, ez? Orduan, motiboa da halako personek egiten duten nolabait bide hori edo, ez, baloratzea eta ikustea posiblea dela eta bar, ez? Eta bestalde, nik uste dut euskara delako daukagun altxor, baliabide eta komunikatzeko modu berezi eta onena, ez? Orduan, ez dakit, animatzen ditut ikasleak, nola ez